Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Eta jarraian orduan plenoa egingo dugu, udalaren plenoa. Lehenengo puntua, apirilaren akta onartzea. Norbaitek baldin badu zerbait esateko, onartutzat ematen da. Bigarrengo puntua, alkate dekretuen berri ematea, apirilako dekretuen berri ematea. Hirugarrengo puntua, Tolosa plangintza partekatua 2017-2027 ekintza planaren onarpena. Hor daukazute denak dokumentua, hau herritarrekiko harremanak partaidetza eta informazioaren gizarte batzordetik pasasan, eta azken finean da urteotan izango dituen, Tolosak izango dituen erronka eta lan ildo estrategikoak adosteko eta gobernantza eredu berri bat garatzeko prozesu parte hartzailea. Hor daukazute dokumentua. Bai, Joseba. Bai, atxaldeon. Gaur ekarri daunde dokumentu hau 10 urteko plangintza partekatua da. Dokumentuak 4 ildo nagusi ditu: pertsonak, ekonomia, euskara eta kultura, ingurumena eta lurralde antolaketa. 24 programetan banatuta dago eta 73 ekintza jasotzen ditu. Ekintza zabalak eta malguak die, urtez urte herritarrekin batera jarduera desberdinen bidez garatzeko helburuarekin. Aurreko urtean lehenengo jarduera definitu ziren eta horitako batzuk 2017ko aurrekontutan sartu india. Balorean jarri nahi dut lan partekatu bat izan dela eta herritarrak, teknikariak eta alderdi politikoen arteko lan bat izan dela. Eta horren baitan eskerrak denei. 3 mugarri bete ditugu urte hontan. Alde batetik talde sustatzailearen sorrerarekin 3 helburu zitula, proiektuaren jarraibideak eta irizpideak finkatzea, 2030ko Tolosa edo irudikatzea eta proiektuari baita izena ematea. Bigarren mugarria edo izan zen uda eta gero, herritarrekin batera, herritar eta eragileekin batera, 2016an sortu zen Tolosako diagnostikoa, liburu bat osatu zen momentu hortan. Eta oraingo 3. mugarrie izango zen amor urte begira plangintza redakzioa osatzeaz. Pixkat proiektua edo proiektuaren neurri edo ulertzeko datu batzuk edo. Urte bat eta 4 hilabete gutxi gora bera egon gea proiektu hontan, 100 pertsona baino gehiago, 100 pertsona desberdin parte hartu dute. Erdi baino gehiago, 155 edo emakumekok. 50 elkarte eragile edo ordezkatuta izan die, eta udaleko 11 teknikari lanean egon dira, lankidetza maila edo osatu genuen, gune bat edo nolabait zeharkakotasunez plangintza guzti hau lantzeko. Aurkezten dugun plangintza ere partekatuta egon da alderdi guztiekin eta udaletxendaren 3 alderdik ekarpenak eman dituzte eta ekarpen guztik jaso izan die azkeneko dokumentu hontan. Eta uste hori oso esanguratsua dela. Eskerrak nahi dut eman, bai Bilduri, bai Kristiani, eta noski nire taldeari lan izugarri izan dalako dokumentazio guztie begiratzea eta ekarpenak ematea. Eta hemendik aurrera zer, dokumentu hau bizirik mantendu, lanlerroak batzuk markatuta dare, zabalak, eta orduan urtez urte teknikari, alderdien eta eragile eta elkarten artean jarduera berrik definitu barko die eta aurrekontutan isladatu.
Arratsaldeon. Bueno, Josebak esplikatu du pixka bat zertzan negozio izateko helburuz jaiozan Tolosatzen eta azken finen udalaren plan estrategiko bat izateko helburu sortu dela. Uste badudela hemen zenbait pertsona parte hartu zutenak zenbait bileran edo bileraren batean behintzat. Orduan, azken finen plan estrategiko bat 10 urtera begira Tolosako udalak bere buruari jartzen dizkion erronkak, agenda 21 nahiko lotua dagona, eta zentzu hortan, behintzat gure aldetikan, Euskal Herria Bilduren aldetikan, Peio eta biok batzordeko kide izan gehan neurrian, sentitu deguna adierazteko aprobetxatu nahiko nuke tartea. Gure ustez, eta 1000 aldiz, eta sarri izan dugu, eta aurreko udal gobernua gure eskuz egonean bintzat saiatu ginen ala izaten parte hartzea lan egiteko modu bat izaten saiatu ginen. Ez soilik plan estrategiko baten redakzioaren baitan kokatzen den zerbait, eta zentzu hortan iruditzen zaigun ezinbestekoa horren sustatzailetza edo horren gidaritza alkatetzatikan eramatea, ez? Bide hoi edo tresna horren bidez alkatetzatikan egitean modu transversale batean garatzea zegolako eguneroko lanketan udal mailan, ezta? Zentzu horretan, gure aldetikan, Joseba Arizarri esan digun bezala, argi ilunak ikusi dizkiogu prozesu guzti honi, eta ondorenean bintzat saiatu nahiko nuke labur besterik ez balin bada agertzen erdarren aurrean. Argien artean pozten gara, udaletxeko teknikariek batez ere izan duten parte hartzea eta izan duten protagonismoa. Zuk zeuk adierazu duzu lankidetza maila eta pozten gara lankidetza maila hori mantentzeaz, hau da aurreko legealdian sortu zen teknikarien arteko lankidetza maila hori, laia izan eman genion eta hoi izan da pixka bat prozesu hau maila teknikoan gidatu eguna. Pozten gara berau mantendu izanaz eta berau eta bertako kidei aurreko legealdian jada formakuntza jasoak izan dianak eta zentzu horretan ja bide bat egina daukatenak mantentzea eta hauei bide egiten uztea. Eta argi daukagu plan estrategikoen diseinu bat eta plan estrategiko baten garapen bat egitea udaletxe batentzako ona da, azken finean etorkizunari begirako herriaren, behintzat imagen bat izateko bide edo aukera baita. Halare, ilunai dagokionez eta 1000 bider aipatu dugu Joseba, denborak eta presak izan dira prozesu guzti honetan zimentu eta prozesu guzti honen ardatz, ez? Denboraren kontra iruditzen zaigu denbora guztian eta hala adierazi dugu jondala prozesua. Epe finko batzuetan sartu beharra zegoen, uste dut, baina nago ziur diru laguntza batzuei lotutak zeudelako eta 2016ko abendua zen epe muga, eta horrek talka egin zuzenen parte hartze mailarekin. Herritarrekiko aldean behinik behin. Azken finean, herritarrak eta askotan parte hartzea deitua izan den jendea beste salsa askotan dago, eta jendearen agendak alamuko dira. Norberak bere lana dauka, norberak bere familia dauka, norberak bere eragileetan parte hartzen du, eta zentzu horretan, hontan parte hartu nahi izan da ere, presek ez dute lagundu agenda bateratzen. Eta bai, zuk esan duzu, ezta? 100 pertsonatik baino gehiago, baina hasiera batean jarri zen baldintza bat jendeak parte hartu zen, izan zala prozesu guztian zehar parte hartzea, gehienek ez dute ahal izan. Ez dute ahal izan ez dutelako nahi baizik, eta presak gidatu dulako prozesu guzti hau. Eta horrek berriro diot parte hartzeari talka egin dio eta horren aurka joan da zuzen zuenean. Epeak ito dute prozesuan urri handi batean. Peiok eta biok sarretan pentsatu dugu eta sarretan batzordean adierazi helburua logotipo bat izatea zala edo liburua bea publikatzea eta gure ustez prozesuan sujeto bat sortzea izan beharko luke helburu, ez? Zentzu horretan parte hartze prozesuetan iruditzen zaigu bidea dela helburu. Hau da, bidea egiten herritar eragileekiko sare guzti horiek, harremana, konfiantza horiek lantzeko aukera dela plan estrategikoaren garapena eta egikaritza, eta berriro diogu presek ez dutela hori garatzen utzi, ez? Eta zentzu horretan argi dago, eta argi aipatzen genuen behin da berriz, prozesuak
herritarren erritmora egokitu barra zaukela bai eta bai, eta askotan ez da horrela izan. Ondorioz, herritarren parte hartzea oso puntuala izan da, eta bidean tarteka agertu da bat, tarteka agertu da bestea, baino ez dute aukera izan teknikariek edo gu geuk batzordetan jarraipenaren bitartez bideo osoa ikusteko, orduan beraiek aportatu eskaini izan dutena, horri erantzun dio, ez? Bate baina gehiago guri esan digu, eta agian, aukera aprobetxatzen hemen ere batzuk badaude, ez? Baina, eta agian beraiek esango dute, edo agian ez dakite. Baina, jende asko, edo jende batek bintzat bai adierazi digu, oso hain gutxien artean, batean leku batea deitu, eta esatea, nola ikusten zut oso aurrengo 10 urtetan, ez? Jendeari kosta egiten zitzaiola, hola batean, holako ariketa astun bat egitea, ez? Ez delako, bilera puntual batean deituak izan, eta horri erantzuten saiatzeak, prozesu bat ezio erantzuten baizik, eta hori pixka bat lehenagotikan landu barra dagoela irutzen zaigu. Horri erantzunez, prozesua hasi aurretikan, Peiok eta biok eskatu genuen, aurkezpen bilera bat egitea. Hasi batean aurre ikusten etzana, baina horregatik esan genuen, jendeak jakintze zan, gutxinez gerago deitua izango zen hortan, zertara deitua izango zen, ezta? Orduan, puntualki parte hartu dute askok eta asko, naiz eta segurazki jarraikortasun bat ematen saiatuko zian askok, baina ezin zuten beraien agendan ondorioz, eta horrek ez du lagundu esan bezala prozesuan ideia gehiago jorratzen eta herritarren hanka hoi izan beharko lukela sendoena indartzen. Plan estrategikoari dagokionez eta departamentako teknikariak parte hartu dutenari esker, iruditzen zaigu plan asko edo idea asko departamentoetan aurrezia da egon bazeudela, hemen denak batu dira, eta redaktatu dira modu bateratu batean. Baina, zuk esan ezun bezala oso modu malguan, bai formulazioan, hau da, nola idatziak izan diran, interpretatzeko aukera handiak emanez, bere on eta txar guztiarekin, eta baita epeetan ere. 3 epe markatzen dira, baina ez dauka zehaztasun gutxi dula iruditzen zaigu. Eta esan bezala plan estrategikoak egitea guri egoki iruditzen zaigu, baina iruditzen zaigu aukera bat galdu dela guk beste modu batea diseinatuko genukelako argi eta garbi. Eta bitartean konturatzen gara eta ikusten dugu bestelako parte hartze dinamikak erabat geldi daudela. Aipatu nahiko nituzke planean jasoa daudelako auzoetako inbertsio planak, edo auzoetara jutea eta ikustea ze behar dituzten eta nola eraberritu beharko litzateken auzo horiek banan-banan. Proiektu horiek aurrez jasotzen zian eta egiten zian aurreko legealdian, baina 2 urte daramatzate geldituta. Era berean aurrekontu parte hartzaileak edo irisgarritasun plan parte hartzaileak, besteak beste. Eta pena ematen digu, ze hor bai sortuak zauden jada dinamika batzuk nun sare horiek indartzen ari ziren, nun eragileek bazegiten zertara zijoazen eta funtzionatzen zuten eta pena handi ematen digu horiek eten izana eta galdu izana. Eta zentzu horretan, alde batetik hau garatzen da, plan hontan bertan sartzen dira lehenagotikan martxan zeuden puntu batzuk gelditu zen dituztenak eta bestetikan oain badirudi martxan jarriko direla. Jarri daitezela, behondeiola eta plan honek jasotzen baldin baditu jarri ditzazuen martxan, baina iruditzen zaigu 2 urte behintzat galdu dituzuela. Horregatik eta argi ilun guzti horiek medio, eta ikusten den bezala ilun gehiago batez ere herritarren parte hartzaile dagokionez, maila teknikoan iruditzen zaigu ondo funtzionatu dula, udaletxe barruan teknikariek parte hartu dutela eta hortaz pozten gara, gu gaurkoan abstenitu egingo gara. Bai, atxalde honen hori. Nik beti esaten dut partaidetzako gaia gaurkotasun handia duen gai badala, baina oso gai zaila dela. Horregatik legealdi ezberdinetan egin dian saiakera guztiak danak diala baliogarriak. Eta denboran zehar ikasten juten gehala, eta garatzen juten gehan einean da ikasten juten gehan einean modu berriak agertzen direla. Beraz, bai aurreko legealdian, bai aurrekoetan ere egindako saiakera guztiak balioa handia dute. Modu guztietara, nik pare bat gauza azpimarratu nahi nituzke. Lehenengo, pixka bat Josebak eskertu du eta Ibaiek baita ere, baina nik ere eskerrak eman nahi nizkieke Tolosatzen proiektuaren ekintza planean parte hartu duten herritar guztiei,
100 pertsona baino gehiago izan dira. Azkenen gobernu irikiago bat eta parte hartzaileago bat egiten laguntzen ari diralako, eta azkenen herri eraikuntzan ari geralako, ezta? Eta gobernantza eredu berri hau egiten ari da modu oso garrantzitsu batean, aipatu da, ez? Planifikazioan lan egin dutelako herritarrak eta teknikariak batera, eta hori oso importantea da. Eta gero bestetik konpromiso bat ere hartu dalako. Eta hori da proiektuen berri ematea oso era xume eta zuzenean, baina jarraipena egiteko moduan. Hau da, gauzatzen maila aztertzeko aukera izango da, hemendik aurrera orain arte izan ez dena, ez? Egia da, azken 10 urte hontan, azken 10 urte hauetan, gizarteak salto kualitatibo bat eman duela administrazioa ulertzeko moduan, bai kontrolari dagokionez, partaidetzari dagokionez, eta honek eskatu dula derrigorrez gobernantza modu berriak planteatzea, ez? Eta erronkari eustea ezinbestean. Erronka hori gaina egingarria izateko, beharrezkoa izan da Tolosan gertatu duan bezala, sail ezberdinetako teknikariak parte hartzea. Proiektu hau azken finean da erraminta bat, nahi duten herritar guztiak Tolosako diseinuan parte hartzeko aukera izan dezaten. Teknikarien ahalegina aipatu dugu, baina azpimarratu nahi nuke sekulako lana egin dutelako bereziki berdintasun sailetik eta berdintasun saileko teknikariak. Eta bide batez azpimarratu baita ere parte hartu duten pertsonen erdiek baino gehiago emakumeak izan direla. Egindan prospekzio lan honetan konpromiso batzuk hartu dira zehatzak, bai ekonomiaren esparruan, gizarte zerbitzuetako alorrean, berdintasunean, euskeran, kulturan, ingurugiroan edo eremu publikoaren kudeaketan. Eta orain, guri dagokigu erantzun hori ematea. Ziur naiz, udal talde guztiak, 17 zinegotziak erantzun egokia ematen saiatuko dela danan partez, ez? Eta pixka bat, Ibai, aipatu dituen gauzan artean apunte bat, bai egin nahi nuke, auzoetako inbertsioak ez direla gelditu legealdi honetan, hori ulertu dut zure interbentzioan esan dezula, are gehiago aurten handitu egin dela, ez? Hori bai, besterik ez. Tontakeri bada, ez esaten guztiako inbertsioak gelditu direnik, baizik eta aurretik bat zegoen modu partekatu batean, eta auzoetara juteko dinamika bat, eta horiek garatu ez direla aipatzen dut. Ez ekonomikoki kuantiak daudenik, edo ez lehenago alkatea obra eta hirigintzako ingenieri, arkitekto eta maila teknikoan zuen arduregunekin batera joaten zen auzoetara, eta halako dinamika batzu martxan jartzen ziren, jarraikortasun bat ematen zaien, eta beraiek erabakitzen zuten inbertsio guztiekin edo zeuden diru boltsoiekin zer egiten zen, ez? Besterik ez. Argitzarren dinamika horrekin ez dela gelditu, orain ere egiten direla bilera horietan auzoetako zinegotzi izaten da, ez da alkate izaten, alkatea adibidez, legealdi honetan, da gizarte zerbitzutako lehendakaria inoiz ez dena izan, ez? Uste dela antolaketa modu ezberdinak, baina geldiunerik ez da hola azpimarratu nahi nuke. Beraz, planakin ados daudenak, abstención. Laugarrengo puntua, 5. eta 6. batea tratatuko dira ordenantzak diru laguntzak arautzen dituztenak. Orduan, 4. puntua, osasun eta gizarte zerbitzuen alorreko diru laguntzak arautzen dituen ordenantza, hasierako onarpena. 5. presoen familientzako diru laguntzak arautzen dituen ordenantza, hasierako onarpena. 6. puntuan, nazioarteko lankidetzaren diru laguntza arautzen dituen ordenantza, hasierako onarpena. Prozeduraldetik, hasierako onarpena emango zaio, boletinara bidaliko da, eta alegazioak ez baldin badaude, behin betiko onartuko dira, eta publikatuko dira boletinan. Begoña. Barkatu, Gabon. Joan den plenoan, orain dela hilabete bat, egin genuna izan zen ordenantza batzuk pasa genituen, eta hontan, Karmelek esan duen bezala, ekartzen dituguna beste diru laguntzako arautzen dituen ordenantza oinarriak, eta dira osasun eta gizarte zerbitzuen alorrekok, presoen familiarenak,
eta nazioarteko lankidetzarenak hauek dira gau hontan aurkezten digunak bere aprobaziorako. Besteik ez. Batzera bozkatuko diteu, ados daudenak, ordenantza hauekin, beso altxa. Onartutzat gelditzen dira 3 ordenantza, hasierako onarpenak. 7. puntua, 2016ko aurrekontuaren likidazioa, egonkortasunari buruzko txostenaren komunikazioa udalbatzarri. Ainoak esplikatuko digu, pixkat? Kaixo, puntu honetan, aipatuko dut likidazioan nola geratu garen 3 magnitude ekonomikotan. Hasieran, azpimarratuko dut administrazio izaera duten entitatean analizia egin dela. Aurten, martxoaren lortu dugu 2 entitate izaera administratiboa izatea. Hauek dira Erretengibel eta Tolosa lotzen. Orduan, horiek 2 egongo dira sartuta analizio honetan. Horrekin batera joango dira Tolosako udala eta Iurramendi erakunde autonomoa. Orduan, likidazioan, 2016ko likidazioan, 3 magnitude aztertu behar dira. Bata da aurrekontuen egonkortasuna eta aurrekontu likidazioa konsolidatuan muga betetzen da, orduan ez dago inongo arazorik, gero finantza iraunkortasunaren aldetik baita ere ez dago inongo arazorik, baina gastuaren arauan bai, hau da, konparaketa bat egin behar da 2015ko eta 2016 artean. Kasu honetan, muga zen 1,80 igoera eta Tolosako udalak gainditu du muga hori. Gainditzeko arrazoia diruzaintza gerakina erabiltzeagatik denez, bakarrik komunikazio honekin nahikoa da plan ekonomiko finantziarioa egin ordez. Orduan bakarrik da jakinaren gainean egotea. Hurrengo puntua berdin da dekretuen jakinarazpena. Da kreditu gaikuntza eta kreditu gehigarriak onartzen dituen dekretuen berri ematea. Hemen ere dauzkaguna dira 2 kreditu aldaketa. 4. kreditu aldaketa izango zen kreditu gaikuntza bat modalitatekoa, kasu honetan izango zen 68.583,82 eurokoa. Hau da Eusko Jaurlaritzatik etorri zaigun edo iritsi zaigun diru laguntza Samanegoko irisgarritasunaren obra batzuk finantzatzeko. Eta 5. kreditu aldaketa izango zen kreditu gehigarri bat, eta kasu honetan jarri dan dirua izan da 1.000 euro 273,26 eurokoa, eta kopuru hau banatzen da, kasu honetan 47.986 euro dira Samanegoko obra, zeren Samanegoko obra osoa dira 116.500 euro, eta finantzatzen da alde batetik 4. kreditu aldaketatik, hori da Eusko Jaurlaritzatik jasotzen da diru kopuruarekin, eta gero beste alde batetik guk udaletxea bezala jartzen dugunarekin. Beste zatitxo bat izango zen garapen ekonomikorako 2.021 euro gehiago jarri barritugula, eta azkeneko zati potoloagoa izaten da 50.255 eurokoa, eta kasu honetan izan da, erosi dugula makina polivalente bat bere saskekin eta bere palakin biregadako gara batzuk egiteko. Hau izango zen osoa. Zerbait zango zute? Argitzearren garapen ekonomikoan partida horretan, hori lanbide heziketan azoka, trianguloan egiten den azoka horri dagokio, aurten 2. da egiten dena, eta lehenko urten oso arrakastatsua izan zen, egun bat izan zen, aurtengoa 2 egun izan dira, eta horregatik jarri behar izan da diru ekarpen hori. 9. puntua, 2017ko kreditu aldaketen espedienteak egonkortasunari buruzko txostenaren komunikazioa udalbatzarrari. Ainoak esplikatuko dio, baita ere.
kasu honetan gauza bera gertatzen da. Administrazio izaera duten entitateen analizia eginda, ja, 4 entitate horiek izango dira ja hemendik aurrera, eta kasu honetan kreditu aldaketa denez ez da 3 magnitude horiek aztertu behar, baizik eta bakarrik 2. Aurrekontuen egonkortasuna eta finantza iraunkortasuna. Gastuaren araua bakarrik aztertuko da gero likidazioan berriro. Kasu honetan, hasieran, hemen egon dira 5 kreditu aldaketa, eta hasieran, aurrekontuaren hasieran, magnitude hauek Tolosako udalak betetzen zituen, baina momentu honetan ja ez. Ez du betetzen aurrekontuen egonkortasuna, baina arrazoia da diruzaintza gerakina erabiltzeagatik. Eta lehen kasuan bezala, aukera dago jakinaren gainean egon, eta horrek ordezkatuko du plan finantziero hori. Orduan, kasu honetan, administrazio izaera duten entitateen, egonkortasuna, aurrekontuen egonkortasuna helburua betetzen ez badu ere, entitate hauen egoera finantziaroa iraunkorra da eta ez dago inongo arazorik momentu honetan. Hamargarrengo puntua, 2017ko aurrekontuaren 3 hilabeteko exekuzioa. Hau da, adibidez, lehenengo aldiz udaletxen aurkezten duguna, legea hola deritzo, orain arte ez da inoiz egin ez denokan inongo eredurik, eta egin duguna da, guk hemen proposatu genuen ogasun batzordean, izan zen guretzat egokiena edo argiena zana. Gero bai, ogasun batzordean, gehatu ginean zen, zala eredua etze honik, denon arte nolabait ikusita pixkat momentu honetan aurkeztu dugun datuak, eta ikusita, oraindik urtean zehar beste 2 edo 3 aldiz egin behar dugula, denon arte nolabait efikatuko genukela, jarrituko genukeen eredua hemendik aurrera. Berez egin duguna izan da, edo exekuzio plan honekan egiten duguna da, 3 hilabetero mai gainen jarri bai sarrerak eta bai gastuak nola dauden une hortan udaletxean. Sarrerak guk momentuz egin duguna izan da, aurkeztu dugu bai kapituloka eta bai partidaka, eta gero gastuak egin duguna izan da, kapituloka, kontzeptuka eta organuka gehien bat hor oso ondo ikusten dalako departamentu bakoitza nola doan. Baina, da hasiera bat, eta gero ogasun batzordean gehatu ginean bai Euskal Herria Bilduarekin eta PSOEekin, jongo ginela ikusten, eredu aldatu barbali mazan eredu aldatu, edo denon arte fikatu bar genuela azken finean, nola nahi dugu hemendik aurrera pixkat ejekuzio maila hauek aurkeztu. Hau izango zanena. Azkeneko puntua, galdera erreguak. Adierazin egin izuen pixkat, daukagun kezka merkataritza gaiekin edo merkataritza proiektuekin ematen ari dan erritmo geldoa nolabait esatearren. Azken batzordean aurkeztu zen iguten nolabait martxan jartzea zoaztela gune biziak proiektua, aurretik ere pixkat aipatu zen berriz enpresa o belaunaldi aldaketen proiektua, baina bat dirudi, oain astear daudela martxan, eta euskat goatu hazin nahi nizuen proiektu hauek ja 2015 urtean, hasieran ja martxan zauden proiektuak ziela, nolabait ere gelditu zian, ez dakit ze gertatzen nahi da gai eta proiektu horiekin. Ez dakit izan daitezken, eta kezka daukau, ze argituko jazu bestelan ere, baina ez dakit merkataritza maila biltze hortean bere arten. Merkataritza maila lan mai oso garrantzitsua zen, gure ustez aurreko legealdian ezinbesteko mai bazan, azkenen bai
eragile, gai honetan, harremana daukaten eragile ezberdinak biltzegin alako bertan. Bai udala, bai Tolosanko merkatari elkartea, bai Gipuzkoako kamara, bai Eusko Jaurlaritzako zegokion kidea, eta hortik ateatze zian, bai belaunaldi aldaketako proiektua, edo Gune Biziak bezalako proiektuak azkenen merkataritza sustatzeko eta aurrera eramateko proiektu horiek. Ez dakit, ze gertatzen nahi dan, halako erritmo geldoa emateko proiektu hauetan, edo zer pasatzen nahi dan, ze azkenen 2 urtetan ez dugu ikusten ezer aurreratu denekan. Bueno, gabon guztioi, hasiko naiz igual merkataritza mailagatik, gure saia merkataritza turismo eta azoken saia da, legealdi hasieran horrela eratu gendun, eta beti esan dugu bezala, sortu gendun hiri ekonomiaren mailan, nun hilabetero elkartzen gera merkataritza, turismo eta azoken eragileak eta baita teknikariek ere. Hori izango litzake mai printzipala, baina azpi mailak badaude, eta astero merkatariekin biltzen gera, Tolosankorekin eta behar danean bai ganbararekin eta baita federazioarekin, singular dendar proiektu hor dago, berriz programaren segimendua ganbaren bidez egiten dugu, hoi pixkat edo jakinaren gainean edo egoteko, baita Tolomenderiken astero biltzen gera, baita turismoekin baita, eta gero baita ditugu azpimai batzuk, diala Tolosa Goxua, babarrunan ikuste askotan edo adierazi detela batzordean. Mai azpimai guztietan lantzen diren gaiak, mai printzipalera juten dira, eta beraien artean edo egokitzen dugu gehien bat hiri ekonomiaren maila eta hiri ekonomiaren plan estrategikoak bultzatzen zituen ardatzak. Hoi pixkat edo gure saiaren eta nola merkataritza astero elkartzen gera bai Tolosankorekin, beraiekin legealdi hasieran akordio marko sinatu gendun, legealdi osorako, nun oso argi daude zeintzu diran gure lehentasunezkoak. Beraiekin astero biltzen gera eta behar danean, bai ganbaratikan eta baita federaziotikan gurekin akartzen dira. Baita merkataritzako teknikaria Eusko Jaurlaritzarena, momentu honetan Tolosankon egoitzan dago, eta berak parte hartzen du asteroko lanbileretan. Bai Tolosankorekin, udalarekin eta baita. Hoi pixkat edo merkataritza maila eta hiri ekonomiaren maila eta gure saieko departamenduari begira. Gune Biziak proiektua, esan behar dute bai gure hauteskunde programan ere sartuta zegoen Gune Biziak proiektua, eta hortan ari gara. Martxan jarri izan lokal bakarra legealdi bukaeran, eta pixkat edo aztertu genuen zergatik lokal bakarra, eta hori baita momentu horretan bai plan estrategikoarekin ginen, eta lan hildo importantea plan estrategiko horretan lokal hutsak ziren. Orduan, aztertu genituen 2 gauza, zergatik zegoen lokal bakarra, eta bestetik genukan plan estrategikoak ja hildo batzuk ematen zigutenak. Lokal hori bakarra edo izatearena, ikusi gendun kale hori izaera bat eman bartzaitzaiola, aldatu egin ditugu baita nola egiten ditugun kontratuak, hor udalak bitartekari moduan sartzen da, eta hori egon ginen lokal hutsen jabe guztiekin, eta hori izan da egindan aldaketa bat. Baita ere, batzordean aipatu nuen bezala, kale bakoitzak izaera ezberdina dauka. Kale nagusia daukan bezala, Gudari kalea, Naparretor bidea, edo Errementari kalea izaera berezi bat dauka, eta nahi genion kale osoari izaera bat eman. Horregatikan, onartu genduen ordenantza berri bat, udazkenean begira, merkataritza bizi berritze, eta hortan txertatzen genituen berriz programa Jaurlaritzarena dela, eta baita gure hauteskunde programan zegoen, belaunaldi aldaketa, Tolosankoren akordio markoan txertatuta dago, eta bigarrena zen Gune Biziak. Gune Biziak horretan sartzen genituen beste aukera batzuk bazeudela kalearen izaera, eta ikusita askoek trasera direla, zetik asko dira korreo kalea esate, asko trasera. Eta horretan landu gendun, vinilo batzuk jartzearena, grafiti batzuk egitearena, eta hori da pixkat edo egin deguna. Hau beti lotuta dijoa ornato ordenarantzarekin. Gune Bizia proiektua da, ornato ordenantza lokal hutsetan edo aplikatzen da, kale berezi batuen, badaukazu halako lehentasu bat edo, Gune Bizia proiektuaren barruan ornato aplikatzen duzu, edo bestela sartzen zea proiektua. Hori da pixkat helburua edan halako. 2 urte hauetan guzti hau landu eginda, kontratuak aldatu dira, eta baita esan dizuen bezala, bai merkatarie eta lokal hutsen jabeekin egon gera, eta azkeneko batzordean aztertu gendun zeintzan egoera, nola ginen eta nola gindua zen. Gauza guzti bezala plangintza bat behar dute,
eta zuek jakingo dezuen bezala lokal hutsen jabeekin harrematen jartzea bere denborak ematen du, eta hori da pixkat edo garatu deguna. Ni bai eta eskertu nahi dut baita bertan parte hartu duten merkatariekin, bilera ezberdinak izan ditugu, eta ja kronograma oso zehatza daukagu, da batzordean aurkeztu nuna, eta nahiko genduke urtebukaerako ja kale horrek izaera berezi bat izatea, eta azkenen horren helburua lokal hutsak horiek bizia eta garapen ekonomikoa, eta hor bertan beste aktibitate ekonomikoa sortzea da proiektu horren helburua. Eta hori da pixkat horretan gaude, eta hori da pixkat batzordean ere azaldu nuna. Ulertzen dut orduan, merkataritza maila ordeztu dezuela, aipatu dituzun maila horien gatik, eta kezka sortzeit, eta pixkat lehen esan detenagateok, kezka sortzeigu, aipatuzu behar danean elkartzea kamararekin, behar danean elkartzea federazioarekin, kezkatuta gaude, mai horrek ez daukalako jarraikortasunik eta iruitze zaigu, eman dian lan dinamikakin, mai horren funtzioa aurrea behar dan bezala emateko jarraikotasun bat behar dela entidade guzti horiekin lanean aitzea. Independienteki, bilera unilateralakin beharren, azkenen hortikan atatzeialako fruituk, eta horretik gure kezkaren adierazte hori. Eta berdin, beste aldetik aipatuzu, plan estrategikoa indezuela, plan gintza indezuela, eta uste beste behin ere aipatuet, bai, pentsatu zuen indezuela, baina bi urte juntzaizkigu plan gintzatze hortan. Eta proiektuk nahi izan ezkeo, nahiko garatuta zauden aurrea zen martxan azkenen esan nahi, belaunaldi aldaketako proiektua eman zien aldaketa batzuk. Sortun, bi urtetan proiektu horren inguruko, zentzu hortan esan nahi, kezka plangintzatzen haitu zelako telako bi urte horietan, eta ez talako, ogure ustez ez talako bestelako aurrera pausoik eman. Hiri ekonomiaren maila hori da aldiero eta hilabetero elkartzen dana. Esan izuna da, gai, printzipala da. Agian egiteko moduak desberdinak dira eta legealdi bukaeran alderatu genezake, aurreko legealdian eta legealdi honen bukaeran zeintzuk izan diren emaitzak eta jarraituko dugu. Barkatu, ez da lehiaketa bat, ez da gutxi goik ere, ez dakit iruditu zait, kezka sortu zaigu eta horreatik galderreguak aprobetxatu ditu kezka hori adierazteko, inondik inoa. Pentsatzen dut dena ikusiko nola hemen bolo-bolo ibili da azken egia ez honetan, ditxosozko bideo hau, hemen hondakinak, zakarrontziak biltzen, modu batea bestea, traketx, gaizki, ibili dan langile honen afera ez. Bideo larria iruditzen zaigu, minarren larriagoa iruditzen zaigu, irakarri genuen bezala udalak adierazpenak ez zitula emango, iruditzen zaigu adierazpenak udalak egin behar ditula. Egin behar ditula azken finean, zuzene edo zeharka udalangile bada eta udalak du horren ardura ez. Baina gai honekiko gure kezka ez da bakarrik hau ez, hau da tanta bat gehiago. Da pixka bat aurreko baten baita planteatu genuna ez, edukiontzi hauetan sarbide librea dan inpropio kopuruak kezkatzen gaitu, 7%tik gora dago, horrek esan nahi du GHK gogor jarrizkeo, errausgailuan bukatzeko aukera dauzkela organiko guzti horrek ez, gutxi batzuk gaizki egindako horren ondorioz. Eta horrek kezkatzen gaitu, baina kezkatzen gaitu ikusten degulako inkretxendo di joala eta horri muga jarri behar dizkigula. Aldi beren ikusten dugu auzo konpostan de baita lehenago, gaizki egiten zanean ingurumen teknikaria zuzenen deitzen zitura bilerak auzo zauzo eta hor taldeak itxiak dialako, itxita zeuden auzo konpostak, hain batzuk irikita daude, horrek ikusten dugu hain batzuk irikita daudela esan bezala, hau da, nabaritzen dugu alako utzikeri bat, ez, edukiontzi jarri zian eta zagize puntutaino jarraipena baten izaion, edo ez, baina ondorioak ikusten ditugu, ez, jaingo duzu jarraipena baten izaion gai hori edo ez, azken finez zuek aizatek kudeatzen, baina gu kanpotikan ikusten duguna da, inpropio kopurua gora, ikusten dugu bideoa, ikusten dugu auzo konpostetan nola dagoen, badakigu inkesta pasada, baina nola dauden asko irikita, nola jarraipenik ez dun gaizki egiten dian gauzekiko lehenago zegoen dei horiek edo email hori eta bilera deialdi horiek. Arduaz ikusten dugu, ados gaudelako hemen denak, gai hau jarraikortasun bat ematea ezinbestekoa dela, pedagogia egin behar dela, landu egin behar dela, ez soilik kontzientzia kanpainen bidez, baizik eta egunerokan bestelako moduen bidez ere,
eta jarraitu behar dela, ez? Eta zentzu horretan gutxi batzuen gaizkiak guztion edo askoren onura edo ondo egindakoaren patzea tristalizak, ez? Orduan, bideoan gatikan galdetu nahiko nizueke, zein dan udalaren iritzia horrekiko, ikusten da gaina patxi etxeko lanakin dauzkezula, bolo-bolo ibilia bidea normala da. Eta bestalde, pixka bat impropioena, ez? Horri aurre egiteko ze mekanismo dauzkagun, betiko kanpainetatik arago, petxatzen komunidadean ardura ere badala, orduan zitzein da horren inguruan. Bueno, guazen parteka. Lehenik eta behin, bolo-bolo ibili da. Bolo-bolo ibili da, sekulako partekatzea handia izan du. Guk, beti esan dugun bezalaxe, zaborraren bilketa, kaleen garbiketa eta kalean jasotzen den zaborra modu orokor batean ikusten dugu, denak erabat lotuta daude. Bideoari dagokionez, langileak jasotzen dituzte, kalean jasotzen dituzte jarri ziren lau edukiontzietan dagoen zaborra, nik uste dut olako bateria daudela herri guztian, ordena dute, hauek ez dira gu jarriak, zuek jarriak dira, pasatako legealdian jarritakoak dira, guk ere jarraitzen dugu sistema berdinarekin, honi dagokionez, ez da inongo ordenik aldatu, garbitzaileak, kale garbitzaileak dauka hor aurkitzen denaren edukia sartu behar du, modu egokian jaso behar du, horrek sekulako lana eskatzen du, ikus daiteke, langilea ikus daiteke erraiz, goizeko 5etan 6etan altxatu den langile honek hartzen du bere karroa, eramaten ditu 2, 3 edo 4 boltsekin saiatzen da jasotzen leku bakoitzean jasotzen den hori modu egokian, batzutan egingo du hobeto, bestetan egingo du okerrago. Nik uste dut orokorrean ondo egiten dela. Kale garbiketa nik uste herritarren aldetik dagoela ondo baloratua. Ez da erresa hemen, jarraipena egiten diogu zea guztiari, edukiontzi guztie egiten diogu, bai kalekoei ere, ikusi, hementxe dituzue. Beti ez da egoten behar bezala sailkatua, hauek izango dira okerren dauden puntuak. Batzuetan zaila zaio langile horri behar bezala egitea, berak ez duelako intentzio honi jartzen, baizik eta batzuetan nastua egon daitekelako edo. Gauzak ondo egitea denon ardura da, langilearena, herritarrena eta politikariena. Nik esango nioke bideoa grabatu duenari, ikusi duela gaizki dagoela iruditu zaion zerbait, pertsona horri eskatuko nioke, etortzeko udaletxera, ez da? Zerbait anomaloa ikusi duzu, gaizki eginda dagoena ikusi duzu, etorri udaletxera, eta udaletxeak egingo duena da kontrastatu. Hori egin dugu. Adierazpenak bote prontoan egin beharren, joan geha zerbitzu buruaren gana, langilearen gana jodu, ikusi da ze gertatu den, eta berarekin etxeita hori iruditu zaigu egokiena. Eta oker eginda zegoena zuzendu, eta ez baldin bat zegoen, bintzat aztertu. Larriago iruditzen zait politikarien postura kasu honetan, ez da? Pikotan jartzea langile baten lana, pikotan jartzea, sare sozialetan ibilidan bezala ibiltzea, herritar batek grabatutako bideoa, inongo kontrasterik gabe zabaldutako gauza bat. Eta horretan zuk uste dut retuiteatu dezula hori, nik hori ez dut egingo. Ez naiz saretan oso zalea, ez naiz asko ibiltzen, baina desde logo hori badakit nire alabei ere esaten diet, horrelako gauzekin kontuz. Lehenengo behar da, kontrastatu ikusi, gauzak ez daitezen de madre atera, gertatu dan bezala. Hala eta guztiz, herritar horri esan, kezkatuta gaudela, ikusten ditugula gauzak zenbait gauza gaizki egin daudela, zuzentzera goazela, eta mesedez etortzeko, ezta?
Nik dana pixka bat lotuta eta lehenengo gauza esan nahi nuena da, nik uste dut zoriondu behar dugula behin eta berriz ez dakite eukidegun hemen egiteko aukerarik, ez da? Baina Tolosarrek bilketari buruz egiten ari garan lan sakona, handia. Ari gara gaika jasotzen 70% gora aigea jasotzen, ez da? Garbiketako zerbitzua egiten ari dan lana. Ez edukiontzietan dagoena jasotzen bakarrik, lurrean gelditzen hori ondo sailkatzen eramaten duen denbora eta esfortzua, ezta? Eta pentsatu zein lan txarra den eta lan txarroietan esfortzu hori egiten ikuste gehiago eskertu behar dela, ezta? Eskerrak ere eman nahi dizkiet edokien untzietara etorri diran herri hauei, ezta? Mankomunitatean, atezatekoa zuten hauek, azkenean berriz ere etorri dira edukien untzietara eta behintzat onartu dute sistema, guk esan bezalaxe eraginkorrena, hau dela, ezta? Merkeena gehien berdin jasotzen duena, ez? Gehiago jasotzen duena, ez? Berdin jasotzen duena, ez? Uste dut azkenekoa Ibarra bera dela. Aurreko sistema jarri hona, Egon. Gero. Bai, hori da. Inpropioi buruz. Jarraitzen diogu, burua uste asko ematen dizkigu gai honek, dana ez dago ondo. 70% ari gara jasotzen gaika, eta, hobetu genezake, noski baietz, inpropio tasa bat daukagu, noski baietz, hemen izan genitun, 2 edo 3 azterketa izan ditugu, mankomunitateak egin zigun bat, egin genuen bat, barkatu, mankomunitatea, gu ere mankomunitatea gara. Gero GHK ere egin zigun, sorpresa askoa izaten dena, ez da? Hauek ez dute abisatzen, egiten dute kamioiarena, eta hori da, Ibaiek komentatzen zuena, ez da? Eta hau dago, 6,762an. Inpropio tasa organikoan da 5 maximo, bestela bueltatu egiten da. Bien, honek kezkatzekoa da. Guk gaizki dagoen alarma piztutzen den guzti horrek kezkatzen gaitu. Eta guk egingo ditugu hori zuzentzeko behar diran urrats guztiak emango ditugu. Baina bai ikusi ditugula honetan, kosta egintzaigu bereiztea ze kamioi zen eraman zutena, nondik zegoen, gurea bakarrik zan, hirurakoarekin zegoen, besteerekin nahastuta zegoen, aldezarrekoa bakarrik zan, ez dugu jakiterik izan. Hemen daude, jasotzen dira 6.000 kilo egunean organikoa, Tolosan, uste dugu oso tasa ona dela. Konparaketak egin genitzazke, ez dut datutan sartu nahi, baina dauzkat esaguratsuenak 3, Andoain, Ibarra eta Tolosa, eta gu jasotzen dugu besteak baino desente gehiago. Orduan, inpropio tasa daukagula, hobetzen dugunen sistema perfecto geldituko zaigu, ezta? Orduan dauzkagu mankomunitateak egindakoa, GHKak egindakoa, eta orain ikusita alarma bat piztutzen zaigula, egingo deguna da, geok egingo dugu beste karakterizazio bat. Orain arte ez badegu egin, izan da, mankomunitatea, ondo dakizuen bezala, lanez goraino dagoelako. Herri bakoitzak aldaketa bat eskatu du, 2 hilabetez behin, 3 hilabetez behin. Zea bat egitea, azterketa bat egitea, oain aldatu jazu hau, oain aldatu jazu bestea. Denak egin izan bagenitu batera, eukiko genuen mankomunitatearen lan guztia, gure zerbitzura. Eta ez dugu izan. Orduan horrek egin gaituena, dana geldo joatea. Baina, hasiko gea, karakterizazioak konkretuak egiten. Honek ze egiten du? Identifikatu behar da, problema identifikatu behar da, kuantifikatu egin behar da, zenbatenoko arazoa daukagun, eta horri eman bertzaio erantzun zehatza. Ez du balio, GHKak egin duen kasuan, kamioia sartu, dena desegin, zea bat egin, partekatzen da, eta esaten dizue 7,62. Horrek ez dizu ezer esaten. Guk identifikatuta ditugu, hainbat lekutan, arazo handienak hartuko da, edukiontzie bera hartuko da, bolkatuko da, osorik, eta ikusiko da zer dagoen.
diran tabernak, diran etxekoak, baina horretarako bolsak behar dira ondo, eta lan hori egingo da. Eta horretan jarraituko dugu. Auzokonpostaren kasuan, Alderdi Sozialistak eskatu zuen ikerketa bat egitea. Ikustea ea zer erabilpena ari zitzaioan ematen, eta horretan gaude. Eskatuta dago, txosten eskatuta dago, nik uste dut bukatuta egon behar zuen, arrazoen bat izango zuten, pixka bat atzeratuko da, baina honetan zer ikusi nahi dugu, ez? Batzarrean esan gendun bezala, ikusi behar dugu, erabiltzen ari dan, modu egokian erabiltzen ari dan, arazorik ematen duen, eta, aber zenbatenoko onura suertatzen duen, ezta? Eta nik uste dut, guzti honekin, egingo dugu zaborrari eta kale garbiketari dagokion argazki zehatza. Esan bezala, eskertu herritarrei egiten duten lanarengatik, eta bereziki kasu honetan, bideoaren kasua azaldudan, garbiketa zerbitzua egiten duten langilei. Por alusiones, nire bertsioare. Patxi hau dena, bideoa agertu zanean, adirazi bat zeno, bideoarena, seguruna, nik ez nuke txokatuko udalari hause eskatzen, hau da, zer du esateko udalak, eta udalaren ardura da, gai hauek atatzen dinean aurpegia eman, eta adiraztea, adirazi dezun bezala, hilabete pasata. Hori egin behartzen duten, bolo-bolo zabaldu etzadin, orduntxe bertan. Eta horregatikan, ibili da, guk ere eskatzen genitulako, oantxe bertan egin duzun adirazpen hauek. Bestalde, edukiontzitara itzuli izana, baina edukientziak txipakin, guk zuei proposatu genizuenen bere garaian, eta zuek nahi itzan ez zenuten sistema hoi adostu dute beste herrietan. Eta guk ere, mahai gainean jartzen dugu, adostu ezagun sistema bera, Ibarran eta hauetan adostu dutena. Zuek beti ezezkoa izan da zuen erantzuna. Hala ere, zabaldi gaude, hau da, jakin behar dugu zer sartzen den eta nor sartzen duen. Ze fiskalizatuko duzu guain zuek zuen aldetikan, edo Tolosako udalak bere aldetikan, hondakinak azertzen ditunean. Boltsak irikitzen izaten den momentuan fiskalizatuko duzu zeinek egiten duen gezki. Eta agian lehenago esaten zenuten bezala hori eraso bada norberaren askatasunari. Eta azkenik, beste gabe, ondo irutzait eta PSE gainezka duzun autokonpostak entzea, eta gero azterketa egitea onartu zen. Baina gure kezka da, azterketan emaitza txarrak ate ditezkela, azkeneko bi urtetan ez dago jarripenik egin. Kandauak ez daude, utzikeria dago, gaizki egiten den zerbait, ez ari jakina zen bertako kidei, ez da bereekin biltzen, edo gu dakigula, agian bestela da, baina guri behintzat esaten zaiguna, edo esan diguna jendeak parte hartzen duena da, ezu, hemen jarraitzen da, nik botatzen dut, baina ez dakit, botatzen jarraitu behar dudan edo ez. Edo dijoa eta utxe edo batzen du, ez? Batean ustua, ondakin autokomposta dena. Orduan, bi kontu horiek, ez? Lehenago adirazi bazen dute bideo horren erantzuna eta udalaren argipenak, segurazki etzan zabalduko horrela, eta nik neuk ez nuke bertxiokatuko, adirazpen hauek, esplikazio hauek eskatzen dituelako, eta bestetikan, irekia gaude, Ibarran eta bestelako herrietan lortu duten adostasuna zuekin ere izten. Beste gairik badaukazuta? Ez. Bai, Javi. Ya está. Ya, muy bien. Bueno, nik erdez hitz egingo dut, eta topakoa gea. Como sabéis, llevamos trabajando desde hace 6 años para intentar conseguir que la atención sanitaria que reciban los vecinos de Tolosaldeas sea similar a la que reciben los vecinos del resto de comarcas de Guipúzcoa y de la Comunidad Autónoma Vasca.
Y la razón de nuestro trabajo está en que pensamos que tenemos que tener las mismas obligaciones y las cumplimos bien, o sea, pagamos como el resto de vecinos del resto de comarcas, pero tenemos que recibir también los mismos derechos, o sea, tenemos que tener una atención similar al resto de comarcas de esto. Y, entre otras cosas, porque dentro de una de las líneas estratégicas de la Consejería de Sanidad está el que se tiene que dar una equidad en la atención entre a toda la gente de esto. Voy a daros unos datos iniciales para centrar un poquito el tema, porque yo creo que es interesante y después ya haremos las preguntas, o ya haré las preguntas que pensamos esto. Como hemos dicho a varios de los miembros de este ayuntamiento, PNV, PSOE, Bildu, somos la única comarca en la que no se ha invertido en infraestructura sanitaria en los últimos 30 años de Guipúzcoa. Somos la única comarca de más de 65 años, 65.000 habitantes, sin hospital comarcal público. Somos la única comarca que se ha privatizado la atención sanitaria en la Comunidad Autónoma Vasca. Lo acaba de reconocer el consejero Darpón en el Parlamento hace poco. La atención sanitaria en la comarca de Tolosaldeas, según manifiestan los sindicatos, es absolutamente escandalosa, una situación escandalosa de atención sanitaria. A pesar de las movilizaciones que se produjeron en esos 6 años, se nos impuso un convenio. Un convenio del que no se ha realizado una evaluación. Eso es absolutamente impensable en una correcta gestión de cualquier cosa. Pues aquí no se ha hecho una evaluación del convenio. No se han cubierto los objetivos por los que se hizo la propuesta esta del nuevo modelo asistencial sanitario, porque se nos pasó de estar siendo atendidos por un ambulatorio y por el Hospital Donosti o la Clínica de Asunción a estar atendidos como estamos desde que se firmó el convenio. No se ha tenido en cuenta para nada la solicitud de los numerosos sindicatos, partidos políticos, agrupaciones de la creación de una mesa de trabajo para estudiar el tema de la sanidad. Y a pesar de todo eso, una vez pasado y completado el periodo del convenio, se ha vuelto a renovar el convenio. No sé si habéis tenido acceso a un ejemplar del convenio. A nosotros nos costó muchísimo y no nos extraña nada que nos costase muchísimo porque es absolutamente de los de ocultar. Pero si tenéis posibilidad, sería interesante que lo vieseis y que lo comparaseis como lo hemos comparado nosotros con el convenio anterior. Ha habido una falta de transparencia absolutamente descomunal. Han tenido que verse obligados a tener que sacar el convenio, hasta el último momento no lo han sacado. Bueno, en el convenio actual hay, alucinantemente tendría que decirlo, una importante disminución del número de actividades hospitalarias médico-quirúrgicas. Para que os aclaréis un poquito, pasamos de que el convenio anterior se contemplaba y se contrataban 6.437 actividades, le llaman GRDs, en grupos relacionados por el diagnóstico, o sea, actividades que dan la misma carga sanitaria, más o menos, eso se considera un 1, pues en relación con eso, van clasificando. Pues pasamos de 6.437 anuales, pasamos a 3.318, o sea, prácticamente la mitad de las actividades médico-quirúrgicas de un día a otro desaparecen. Esto nos demuestra un poquito lo que habitualmente hemos comentado, que los papeles se llenan muy fácil y que los papeles tienen muy poquita fiabilidad. Aquí hay una demostración otra vez palpable de lo que son los papeles, de lo que son aparecer los datos, poner los datos para llenar y tal. Bueno, eso respecto a las actividades hospitalarias. Respecto a la cobertura de especialidades, teniendo en cuenta que eso ya está quedado, que el ambulatorio de especialidades, que la primera intención era que desapareciese y que no hubiese ya especialidades ni médicas ni quirúrgicas, está ya claro que ahí se van a ver las especialidades médicas, las quirúrgicas no, pero las médicas sí. Entonces, el número de actividades de especialistas que se contratan solo son las actividades de especialista de quirúrgico. Pues a pesar de que son
pues prácticamente la mitad o menos de las actividades quirúrgicas resulta que se les paga más dinero por lo que hay. Las urgencias han disminuido cantidad. Ese otro dato que os hemos solido presentar. Estos son datos de la misma Consejería de Sanidad. El 45% de las altas que se dan en el Hospital Donosti, que no corresponden a la OSI Donosti, o sea, a la zona de alrededor de Donosti, el 45% corresponden a la OSI Tolosaldea. Y hay 5 OSIs en Guipúzcoa. O sea, en todo caso, como máximo nos tendría que corresponder el 20%. Pues salen el 45%. ¿Eso qué indica? Que hay una huida de la gente de la comarca de Tolosa al Hospital Donosti impresionante. Como dijo, y me parece que estabas tú, me refiero, la señora Roldán, representante del PSOE en el Parlamento Vasco, eso es un indicador indirecto, ¿qué he dicho mal? Eso es un indicador indirecto de no satisfacción impresionante de la atención que se le está dando. Bueno, el 45% se marchan. Bueno, claro, bajan las actividades, pero curiosamente, ¿qué ocurre? Que es que hay un impresionante aumento de lo que se le paga por cada actividad. O sea, en actividades médicas en concreto, se pasa de pagar la misma actividad de 1.794 euros, se pasa a pagar 4.043 euros, o sea, más del 125%, lo que, vamos, a todos nos han subido el sueldo, de un año, a mí 125% de más, o sea, el doble y más, se les pasa a pagar. Conclusión, por menos actividades, porque es que resulta que se reducen las actividades hospitalarias médico-quirúrgicas, las urgencias se le marchan, ¿no? Y especialistas de médicos, por menos actividades, en cambio, maravillas de la historia, se les va a pagar más dinero. O sea, por año, antes se les pagaba 20 millones, un poquito más, y ahora se les va a pagar 21 millones en este nuevo convenio. Bueno, siendo ya graves todos estos datos que os acabo de dar, desde mi punto de vista por lo menos, no sé, igual a vosotros os parece una cosa normal, a mí desde luego me llama, a mí y al grupo de gente de Topa nos llama muchísimo la atención. Lo que a nosotros nos llama más la atención y nos parece todavía más grave es que del convenio anterior al convenio actual no se ha cambiado nada, no se ha hecho el más mínimo intento de mejorar la atención sanitaria en Tolosaldea. Cuando partíamos de una situación, eso ya reconocido por la misma Consejería de Sanidad, de que teníamos una deficiencia de actuación y que nos iban a poner este nuevo modelo para mejorar nuestra situación y para que nos equilibrásemos. Pues no nos han mejorado en nada. Y entonces seguimos teniendo unos ratios de trabajador enfermería que, vamos, les faltan 1/3 del personal en esa clínica. Unas condiciones laborales que llevan 7 años sin convenio colectivo, lo llevan congelado. Si vais a la clínica en la Asunción, pues resulta que las pancartas a la orden del día. Los especialistas están cambiando continuamente, los especialistas están trabajando a ratitos, a horitas, como en una clínica, en una clínica privada. Tenemos 2 sistemas informáticos distintos, o sea, ¿dónde está el juntarnos, el ser esto integral? Dice que vamos a tener un sistema organización sanitaria integral. Dice, ¿dónde se puede integrar con 2 sistemas informáticos que no están conectados? Hay una falta de inspección absoluta, una OSI absolutamente mínima en la que prácticamente no hay más que gerente, y el director médico ha renunciado, el de personal lo han destituido, la de economía se ha marchado y acaba de venir, la de economía que ha estado llevando todo. O sea, una OSI que desde luego de inspeccionar al sistema privado, al socio que tenemos ahí pegado, mal. Con esas condiciones, como decían 300 trabajadores sanitarios de la comarca de Tolosaldea que viven o que trabajan aquí, con esas condiciones difícilmente se puede dar una calidad de atención similar a la que se da en el resto, aunque se esfuercen mucho los trabajadores, muy difícilmente. Y ahora vamos a las preguntas, porque preguntas tenemos, o sea, no os preocupéis. Ante esta falta de inversión
que hemos comentado. Nosotros nos pensamos, si esta misma falta de inversión se produjese, pues por ejemplo, en el sector industrial, resulta que no tenemos sitios, o sea, para las empresas, es que resulta que no tenemos carreteras, es que no tenemos sistema educativo. No habría que hacer nada, no se haría nada, se dejaría, ¿no? Como no nos corresponde a nosotros, que dijiste tú, Olaz, en el gobierno, no, es una competencia que tampoco nos corresponde carreteras, y tampoco nos corresponde muchísimas cosas, pero me imagino que cuando hay deficiencias habrá algo por lo que pelear, ¿no? Ante esta situación escandalosa que nos dicen los sindicatos de la atención sanitaria de Tolosaldea, ante esta atención deficiente que recibimos, como nos lo dicen los 300 trabajadores sanitarios, y ante esta gran cantidad de quejas de la población y ante esta situación laboral de los trabajadores, pocos y mal pagados, ¿vamos a seguir manteniendo esta actitud o vais a seguir manteniendo esta actitud de complicidad, de mirar para otro lado, de dejación de funciones que mantuvo la señora alcaldesa en la Comisión de Sanidad del Gobierno vasco? Dice que manifestaba que no se da una atención sanitaria, que se da una atención sanitaria de calidad en Tolosaldea, que no le habían presentado los vecinos de Tolosaldea quejas, que las colaboraciones con la Clínica de la Asunción habían sido buenas, hasta que la señora Roncal otra vez le dijo, oiga, señora, es que usted parece más una trabajadora, como lo dijo, una responsable de sanidad que la señora alcaldesa del pueblo de Tolosa. Van a seguir aceptando esta imposición de esta calidad de atención que vamos a recibir 65.000 habitantes de Tolosaldea. ¿Tienen ustedes la conciencia tranquila? Y parafraseando a nuestro compañero Fidel, ¿creen que la historia y sus convecinos les absolverán? Y como última manifestación, o sea, nosotros manifestamos nuestra absoluta disposición a colaborar para intentar conseguir una atención sanitaria similar a la del resto de los vecinos de todas las comarcas, o sea, igual. No queremos ni mejor ni peor. Lo que no podemos es aceptar esta situación como no aceptaríamos en otro sector, ámbito. O sea, esto es absolutamente alucinante. O sea, yo no puedo comprender cómo puede haber esta sumisión, cómo se puede aceptar esta imposición de una situación que es absolutamente peor en calidad. No hay quejas. La gente no sabe a lo que tiene derecho. La gente no sabe a lo que tiene derecho. A la gente había... Bueno, no os puedo contar chistes porque yo tengo muchos chistes de médicos y de estas cosas. Pero a la gente se le pone a cualquiera una bata delante y le dicen, bueno, como hemos tenido gente jubilada, hemos tenido gente de 76 años pasando consultas para disminuir listas de espera. En teoría eso es atender. Se disminuyen las listas de espera y entonces al no haber listas de espera tenemos unos valores en los papeles mejores. Es así. Tenemos especialistas que no son especialistas, están haciendo trabajo de especialista, pero disminuyen listas de espera y entonces, al no tener listas de espera, mejores puntuaciones. Y eso está demostrado. Eso a cualquiera. Eso lo hemos planteado en el Gobierno vasco, en la Diputación, en todos los sitios. Ahí están los datos, señores míos. Nadie nos ha dicho que estábamos mintiendo. Nadie. ¿Van a seguir manteniendo esta actitud de mirar para otro lado? ¿Van a seguir aceptando esta imposición que nos están haciendo a los 65.000 habitantes de Tolosaldea? No son los 65, no son todos conferencia vuestra. 20.000. Esas son nuestras preguntas. Gracias. Bueno, yo he estado por lo menos en una reunión que se hizo con la responsable, en dos reuniones, pero una con la responsable
creo que es responsable sanitaria de la OSI, creo, la gerente. Y los argumentos que hemos escuchado aquí son los argumentos que planteasteis en esa reunión, y que yo sepa y me acuerde, al igual que tú has dado a tu parecer muchas cuestiones, en este caso también, las cuestiones que planteaste tú aquí fueron rebatidas una a una. Una a una fueron rebatidas. Otra cuestión es que se esté de acuerdo o no, pero fueron rebatidas una a una. Empezando por la atención similar, lo que ella mantenía era que una cosa es cómo se gestiona ese servicio y otra cosa es de cara al paciente, y ahí tuvimos una discusión importante, era quién era el objetivo del servicio de sanidad, y era el tolosarra o el ciudadano tolosarra, y qué servicio se le prestaba a ese ciudadano, y que eso era lo que había que analizar. Y analizando la asistencia sanitaria desde el punto de vista del paciente, decía que el servicio era similar a otras comarcas, cosa que vosotros no compartíais, pero porque no compartíais que ese era el objetivo. Esa era una cuestión que salió, y los datos de las encuestas, ahí también poníais pie en que, claro, la gente está asustada, al rellenar el cuestionario pues se quiere ir y pone que está bien, cosa que ella también te rebatió y te dijo que es lo mismo que ocurre en Galdácano o en otros sitios, lo mismo. O sea, la unidad de medida era igual en unos sitios y en otros. Y en ese caso dijo que la atención de cara al paciente, desde el punto de vista del paciente, del ciudadano, era una atención similar. Y mantuvo esa tesis. Luego has hablado de privatizaciones. Este servicio es privado, es un acuerdo concertado, no es una privatización, es un servicio que es privado, que siempre ha sido privado ese servicio. Entonces, el insistir y el querer llevar a que este era un servicio, el hablar de esa manera, el hacer este discurso, da a entender, para el que no es de aquí, que aquí había un servicio público, habría un hospital público y que se ha privatizado. Al hablar en los términos que hablas, se quiere trasladar eso y eso no es cierto, no responde a la verdad. Luego, has dicho que según manifiestan los sindicatos, las condiciones son escandalosas. En ese terreno no podemos entrar, posiblemente el tema de los sindicatos opinarán así y otros opinarán de otra manera. Sobre ese respecto no vamos a opinar. Luego has dado datos sobre actividades quirúrgicas que han bajado a la mitad, que las unidades, lo que se ha hecho es que los servicios son más caros, se pagan más. Has dicho, nosotros no tenemos datos, pero los vamos a contrastar. Vamos a contrastar esos datos, porque yo no sabía esos datos. Los datos que has dado ahora sobre que cada servicio ahora se paga más, que los servicios son menos y se mantiene la concertación o la cantidad o se ha incrementado, no lo sabemos y lo vamos a confirmar. Luego has comentado que tenemos 2 sistemas informáticos. Ese tema también salió, si no me equivoco, en la reunión, y también, de lo que me acuerdo, posiblemente no lo expresé con la claridad que tú lo has expresado, lo que sí nos dijo es que se están estableciendo sistemas para compatibilizar los flujos de información de un sistema a otro, aun siendo sistemas diferentes, y que eso es factible y que se iba a hacer. No sé si se ha hecho en parte o no se ha hecho, pero eso lo planteó la gerente. Bien, luego has planteado si vamos a mantener una actitud de mirar a otro lado. Tal y como has comentado aquí, si todo esto, la visión que tiene Sanidad es la que tienes tú, es que hay que cerrar todo el sistema. Hay que cerrar, está claro. Si Sanidad tiene la versión que tú tienes del sistema sanitario de Tolosaldea, hay que cerrar. Y todos los argumentos que tú diste en esa reunión fueron rebatidos uno a uno, todos los argumentos. Y aquí lo que estaba en juego era el sistema de gestión de la sanidad. Eso es lo que estaba en contraste con la reunión que hicimos con vosotros, que era que vosotros manteníais que esa gestión tenía que ser pública y de titularidad pública, y lo que ella mantenía es que el objetivo tiene que ser el paciente, el ciudadano, y que es el ciudadano el que tiene que recibir una asistencia sanitaria similar a la de otras comarcas. Ese fue el punto de discrepancia fundamental en esta cuestión. Y nosotros, si vamos a mirar a otro lado,
no vamos a mirar a otro lado, nunca hemos mirado a otro lado. Otra cosa es que tú digas que estamos mirando a otro lado. Nosotros no estamos mirando a otro lado, no miramos a otro lado. Si la asistencia sanitaria, si los órganos competentes en materia sanitaria dicen que la asistencia es similar, nosotros creemos en eso, salvo que haya otros datos que digan lo contrario. Y si tenemos otros datos como los que has comentado tú, nosotros lo vamos a contrastar con Sanidad. Los datos económicos que has dado y los datos de intervenciones médico-quirúrgicas los vamos a contrastar. Y lo vamos a hacer lo más rápido posible para ver si esto es así. Y lo que nosotros queremos, lo que sí hablamos con Sanidad en su día fue, a la hora de la renovación de esta concertación, de este contrato que existe, sí nos dijeron ellos de que la asistencia, y nos confirman de que la asistencia que se presta en Asunción es buena y es homologable a la de otras comarcas de Euskadi. Luego también dices que en todas las comarcas hay asistencia sanitaria. No todas las comarcas de Euskadi tienen asistencia hospitalaria, no todas tienen. ¿En Álava tienen todas las comarcas? ¿En Álava tienen todas las comarcas? No. Sí, pero eso no es el argumento que dices cuando hablas de las comarcas. Lo has dicho hoy. Bueno, pues te habré entendido mal. Otra vez también nos planteaste esa misma duda y entonces me lo estudié. Entonces, tenemos que todas las comarcas de Álava, todas las cuadrillas, por cierto, se le llaman, todas las juntas, todas las cuadrillas de Álava, menos Vitoria, y no llegan a 65.000 habitantes entre todo Álava. Entonces no hay forma de poner un hospital ahí. ¿En qué cuadrilla lo vamos a poner? Va a haber bastante más distancia que Gasteiz, ¿no? Y va a haber bastante más distancia que Gasteiz. No hay posibilidad económica de que eso sea rentable. Rentable nunca es la sanidad. Rentable eso es un gasto que tienes que hacer. Bueno, nosotros también ponemos el objetivo del paciente. Nosotros estamos hablando por el paciente, no por un modelo sanitario. Sin ninguna duda que el que tiene que estar atendido es el sistema sanitario. Pero a mí los papeles, como estamos diciendo, pueden aguantarlo todo. Pero si a mí, y mira, te lo voy a decir en tu ámbito, si a nivel educacional resulta que hay un tercio menos de trabajadores de maestros, si resulta que a las escuelas no les llega el material, si resulta que no renuevan nada, si resulta que no tienen medios de audiovisuales y no sé qué, los papeles pueden estar muy bien y me pueden decir los papeles, la atención educativa en esta comarca de Medellín es absolutamente igual. Pero, como os decía a vosotros, le dije a la OSI, lo dije en Gasteiz y lo diré hasta que me muera, y lo dicen 300 profesionales sanitarios, no lo digo yo. Muy difícilmente se puede dar una calidad de atención similar, y esos 300 sanitarios no son gente que hemos ido nosotros a buscar porque son rojos, morados o verdes, no, trabajadores sanitarios de la comarca de Tolosaldea o que viven en Tolosaldea y están sufriendo la atención con esos ratios de personal, con esas especialistas que no son especialistas, con esos especialistas que cambian continuamente, con esos especialistas que vienen ahorita, con esas urgencias que no tienen especialistas de presencia física, con ese sistema de información. Es absolutamente imposible que no tengan esa misma atención, por muy papel bonito y con celofán y con lazo que te pongan. Como si quieres los datos rápidos, los tienes aquí. Yo te enseño los dos convenios. En unos 6.000 actuaciones hospitalero-quirúrgicas y en el otro 3.000. Aquí los tiene los dos. Ya lo vamos a contrastar. El viejo y el nuevo. El viejo y el nuevo. Eso. Similar a lo que estamos diciendo antes. Privatizar. Nosotros no hemos dicho nunca que ese hospital ha sido privado y lo público y que lo habéis privatizado, no. Lo que nosotros estamos diciendo es que una parte del dinero público que llega a esta comarca, que nosotros siempre ponemos el ejemplo de los 10 euros, 10 euros llegan a esta comarca, y de esos 10 euros, en esta comarca no se utilizan los 10 euros para atender a los distintos vecinos de Tolosaldea,
que se atienden con 7 euros. ¿Por qué? Porque es que resulta que la empresa privada y el señor gerente de ahí arriba se queda con 3 euros, que no nos influye en nada en la atención, no nos mejora. Lo que sí que nos influye es en disminuir la calidad de atención. Todo lo que gana ese señor, nosotros perdemos en calidad de atención. Y eso es impepinable. Lo que pasa es que está en el ADN de los servicios públicos privados, que eso es lo que estáis vosotros defendiendo. Eso es quedarnos con una parte del dinero público, eso es la privatización. Y es privatización, antes lo que había aquí era antes lo que había aquí era complementación. O sea, la clínica privada complementaba al servicio público en aquellos servicios que él no podía atender. Estupendo. Ahí no teníamos ningún problema. En el momento que la clínica privada y el servicio privado ya no complementan, sino que sustituyen, ¿y por qué dices que sustituye? Sustituye porque es que teníamos un ambulatorio público que nos lo querían cerrar. Eso es sustituir. Quitar público para meter privado, eso es privatizar aquí y en la China. Aquí y en la China eso es privatizar. Se le puede llamar convenio público-privado, eso es privatizar. Quedarse con una parte de los dineros públicos, eso es privatizar. A todos los niveles, en educación también. En educación también es privatizar. Javi, si te parece, no sé si tienes muchas... Pues eso. No era por aclarar, bien. Que no se había quedado bien claro con las veces que hemos estado en Estados Unidos. Bueno, por aclararte, nosotros siempre hemos estado a favor, lo hemos dicho muchísimas veces, a favor de la complementariedad que estabas tú ahora explicando muy bien, siempre que sea para dar un servicio público de calidad. Lo hemos hablado muchas veces durante estos 2 años, en distintas ocasiones. Parece que tienes nuevos datos porque el convenio nuevo ya está firmado. Te propongo que nos juntemos, pero eso sí, merecería que estuviera también la gerente de la OSI, porque cuando das datos más médicos que esto, pues nosotros allí no podemos contrastarte. Entonces, como hicimos la última vez, si os parece bien, hacemos una nueva reunión. Pediremos a la gerente de la OSI que esté en esa reunión. Decirte que hemos hecho una reunión de la OSI de Tolosaldea hace poquito tiempo, estuvimos los 3 alcaldes, Alegui, Ibarra y Tolosa, y la verdad es que nos quedamos muy satisfechos con los datos que nos dieron. Son datos que nos dan, es verdad. Nosotros de ahí en adelante no queda más que sentarse, poner los datos que tiene cada uno encima de la mesa y contrastarlos como lo hicimos la última vez. Beste zerbait norbaitek? Uste, udalari badagokiola eskatzea hitzarmen zaharraren balorazio bat. Ekonomikoa eta zerbitzuena. Beraiek esaten dute ez dagola egina, orduan nik uste edo hurrengo udalbatzan gai ekartzen da ona eta hau batez eskatzen da, edo momentu honetan bertan dekretu bidez eskatzen zaio osasun sailari hitzarmen zaharraren balorazio bat eta berria egitearen eta oinarri horiek prezioekin jartzearen arrazoiak zeintzuk izan dian, bileraz baina gehiago idatziz. Nik uste, gaia badukala nahiko garrantzi hori eskatzeko hemendikan. Mila esker denoi eta gabon. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.